Liu Xin Beijingo auzo behartsu batean sortu zen. Hala behartzuen, etzen hain zaila, izan ere Beijingo auzo gehienak behartsuak ziren. Bere bizitza etzen sobera erresa izan, naiz eta seme bakarreko familian bizi, aitaren soldata xumeak ez baitzuen gehiegikerietako aukerarik ematen. Familiako diru eskasiaren ondorioz, Liu Xinek eskola 7 urterekin utzi behar izan zuen lanean hasteko. Asmenta batean ez zitzaion gehiegi inporta izan, ez baitzuen bere irakaslea gustoko, ez baitzuen eskola gustoko, ez baitzuen ikastea gustoko, eta eskola utzi eta lanean hastea askatasuna lortzea iruditu zitzaion. Dena den, oia asmentan izan zen, denbora gutxiren buruan konturatu baitzen askatasunak deusku ustekorik zuela bere egoerarekin. Zapatilak ekoizten zituen lantegi batean egiten zuen lan. Egunero, ehundaka zapatileri kola jarri eta 2 zati kolatzen zituen. Egunero berdin, zapatila bat, gero bertzea eta bertzea. Honela, ehundaka, egunero 14 ordutan zehar. Asmentako askatasun sensazio hura atzendua zuen jada eta preso sentitzen zen aspaldidanik. Hala eta guztiz ere, Liu Xin baikorra zen. Bazekien bere egoera aldatuko zela, bere patua bertzelakoa izanen zela. 8 lagun baitzuen. 98an, abuztuaren 8an sortutakoa zen, eta txinatarren sinesmenen arabera bera zortekoa zen, naiz eta oiniken zortearen aztarnarik ez nabaritu. 2006an aldatu zen dena, abuztuaren 8an 18 urte bete zituen. Jada, 11 urte zeramatzan zapatila lantegian, eta bere baikortasunaren itzalean etxipena bide lagun izatera ohituratua zen jada. Lankide batekin maitemindu zen 3 urte lehenago. Eta egunero bere ondoan egotean, erresago egiten zitzaion eguneroko zama. Abuztuaren 8ra itzuliz, Liu Xinek 18 urte bete zituen eta bere bizitzan aurrera pausu garrantzitsu bat ematea pentsatu zuen. Ura zen eguna. Chun Hong Teng, bere bihotzaren jabe zen neska afaltzera gonbidatu ondotik pasaietan ibili ziren errekabazterrean. Gauz zoragarria zen, zerua izarrez betea, dena perfektua. Biak zerura beirea iziren liluratuek. Ura zen momentua, Liu Xin belaunikatu, Chun Hong Tengi eskua hartu, eta begietara jarri zitzaion. Neskatxak, zerrentzungo pentsatuta irrifar lotxati bat agertu zuen. Liu Xinek ere irrifar behartu bat marraztu zuen, ezinean baitzabile. Ezin hitzika oskatu. Maite zaitut, Chun Hong Teng. Esaldia laburra zen, baino etzen Liu Xinen burmuinetik mingaineraino ailegatzen. Maite zaitut, Chun Hong Teng. Erran bada, zozoa? Ezin zuen, inolaz ere ez zituen hitzoiek erraten. Etzen posible. Izan ere, Liu Xinek etzakien euskaraz.